Erdiko zutabe artea, kusten da, aita, Jesus kurutzean, zutabe arte horretan, eta azpian, San Andres, Petriren anaia zela. Hori ere, Petriren anaia, nola apostolo bilakatu zen, eta Joanesek erraiten dauku, Jesus bataietu zen biharamunean, Jesus berriz agertu zen Ibai bazterrean, Jordan bazterrean. Eta Joani Batistak erantzuen berriz, huna jainkoaren bildotsa. Eta orduan, disipulok baitzituen Joanik, bi disipulua zituen, utzi zuten Jondone Joani, eta Jesuse jarraikitzi zaizkion. Jesus itzuli zen, zer nahi duzue? Jauna errepostua, jauna, nun egoiten zira. Zatozze eta ikusazue. Joan ziren, ikusi zuten, Jesusekin egon ziren pasatu zuten gaua, eta Benileok araiten du, biamun goizian berean, joan zela, ahetai bat zen, bietai bat, Andres. Lehen, Jesusen adiskide izan zen, lehen apostolua. Joan zen bere ala Andres, anaiaren ikustera, Petriren ikustera, eta erantzion, Mesias, aurkitu dugu, haugi, segi. Joan zien, eta giroztik, Petri hartu zuen, eta Jesusek bere disipulutzat. Eta Petri ikustearekin Jesusek erantzuen, hara gizon bat zinez eta gizon sanoa. Hi eiz gehiago eta dukan izenarekin hementik goiti Harri izendatuko dut, Petri izanen iz. Eta Harri horren gainean eraikiko diaten Eliza. Hortutik da Petri eta Elizaren buru. San Andres, anaia, gauza guti dakigu San Andresez. Gauza guti dakigu, badakigu martir hiltzela, eta hola hiltzera, kurutzea ez da, San Andresen kurutzea da, bi zur, luze, kurutzaturik, hola eta emaiten da, xuxen ez da egigu hola zenez, beti hola erakusten da, martir zela badakigu, martir hiltzela, hori badakigu. Eta zendako den hemen, San Andres hemengo patroin, hori ere dokumentuek ez daukute salatzen. Beten dokumentuak ez dituko eskuetan. Ez dakiko xuxen. Eta gero segidan, xuxen da, Petri hori izan da den, zeren hirugarren arartekoa da herriko Elizaren patroina. Zeren, otoitza gisa batean pasatzen da lehenik herriko patroinetik, San Andresetik, Jesusen bidez, aitara, bidea, hora zartako araiten dutan, erretaula hau, biziki untsa egina izan da, bakotxa bere lekuan delakotz. Ez dute zare San Andres, Jesusen eta gainekaldian, pekaldian zare dute. Jesus aitaren azpian, xuxen, eta espiritu zaindua gero, tabernakelaren gainean, denek hor dira. Hori, erdian beraz bat dira hor, hiru lau zutabe arte bat dira. Erdi zutabe artea, errandugu, aita, Jesus gurutzean, San Andres. Gio bat dira beste bi zutabe arte, ezkarrekoa eta eskuinekoa. Hasditen ezkarrekotik, baina eskuinekotik behar da erran. Zeren, hantik hunartso denari behar da kontuan atxeki, guetako ezker da nahi bada, baina xuxenez eskuin eraiten da. Jesusen eskuinetan ikusten dugu, Jesusen ama. Anderdan Maria da, eta hori ere ebangeliotik da, Joanen ere ebangeliotik. Eta ezkarretaik da Jondone Joani. Beste batzuk, beste zabaitara egiten dute. Jondone Joani da, bezik gauza simplea da, hori ere Jondone Joaniren ebangelioan kondatzen da. Nola Jesuse bere ondoan zituen bere ama, eta Jondone Joani. Eta Joaniri erantziola gurutzetik, horra zure ama. Eta Mariari erantziola, Andres erakusiz, horra zure semea.